ezagutzen zara, zu Iruñan gaude orain momentu honetan, baina zu ez zara Iruñakoa. Naiz Iruñekoa, ni Mallorcakoa naiz, eta gainea Palmakoa, hiriburukoa. Zaragozara joan nintzenean, albaitaritza egitera, berehala, lan taldea egin nuen, eta gehienak euskaldunak, eta pixukideak bai, eta garai hartako neska laguna ere euskalduna zen, eta orduan, euskal giroa murgildu nintzen, baina Zaragozan. Norbean zakorma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala. Eta onurak eman dizkizue euskarak? Bai, asko. Bai, asko. Zalantzarik gabe erantzun duzu. Zalantzarik gabe, bai. Zer eman dizu? Adibidez, Altsasura iritsi nintzenean, ez dakit, balio erantzi bat izan zen, ez dakit, bertako jendartean sartzeko, adibidez, ez? Baloratzen zuten asko, nik euskara jakitea, ez? Eta orduan alde horretatik, gero, lan munduan, irakasle aritzen naiz, euskara dakidalako. Mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Gizontasun eredunek izan un action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Generoik genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die barbiltaken telebista talizkarietan. Hasi behar nintzen gaurko saioa lehenengo zu aurkezten, baina ez. Lehenengo aurkeztu behar dut zure kamiseta. Vale, ados. Eske ni nahi dut, Niki, zaindu ergatiboa. Eske ni nahi dut ze ohikoa den, ezta? Bai. Baina, eske ni nahi dut entzuten dugun bitartean, ni jo quiero entzuten ez dugun bitartean. Okea, nobe bai euskara. Bueno, Xanti, atxaldeon. Bai, zure ere? Eskerrik asko, gonbidapenan hartzegatik. Bai, zure gonbidatzegatik. Xanti, beste lagun bat? Bai. Jaume? Lankidea eta laguna, gauza handia da bai, Lankidea. Bai. Bale, orduan zu hizkuntza eskolan ere lanean zaude. Bai, eta hizkuntza eskolan ezagutu genuen elkar. Bai? Eta hizkuntza eskolan ezagutu zenun, gaur egun euskara irakaslea den Jaume Mallorcarra. Zaragozan euskaldunutakoa. Bai. Nola uler daiteke guzti hori? Ez dakit, ni 2008an hasi nintzen, nik uste hizkuntza eskolan. Eta ni beratzean. Bai, eta hor ezagutu genuen elkar. Eta nik uste dut nahiko agudo konturatu ginela antzeko gustuak genituela. Bai, uste film korearrak aipatu zenitula eta... Eta ja konektatu zen. Bai, galdetu zidan, eta ezagutzen duzu partxanguok. Bai. Eta orduan, hori arraroa da. Ezagutzen zeuen bakarra bera zen, eta orduan. Bi arraro elkartu zinetela diozue? Nik uste nire batean, bai. Bueno, a ber, hizkuntza eskolan gehienak nahiko arraroak dira. Bai? Ez da dila mendik atera. Ez, lasa, inork ez duen zu. Baina arrarotasun guztiak ez dira berdinak, ez? Hori da, arlo desberdinak, Orduan, zinemak elkartu zintuzten, lanaz aparte. Bai, neurri batean, bai. Eta komikiak ere biok ditugu gustoko. Eta pixkat, zaletasun hoiai esker, elkar ezagutu genuen eta lagun bihurtu ginen. Natural bezala hartu duzu beti, hasiera batean, nik galdetzen izun, ea koktel hori, Mallorcarra, Zaragozan euskaldundutakoa eta euskara irakaslea berez ikasketak albaitaritzakoa zituenak, ez? Nik hasieran hori enekien, hori zen euskara irakaslea. Claro. Nik... Abaltzizketakoa. Bai. Nik jomaren berri banuen ala ere, ze lehen lan egina zen gure bertze lagun batekin. Patxilarri honekin, euskara bidean. Egia da. Eta orduan nik gure bertze lagun horri galdetu, hori joan bat horriko, eta zaindu Jaume. Zaindu Jaume? Bai, altxorra hori da, alarrantzi da. Eta beraz, haren berri banuen, eta horrela... Eta arraroa,
Bai, baina neurri batean ni jarria nago gauza horiek onartzera, ez? Bueno, Mallorcarra da, baina euskaraz ederki egiten du. Bai. Bueno, zergatik orduan, listo. Bai, Ez diot deus ere galdetu behar, edo ez dut hori zalantzan jarri behar, edo berdin zaitez, Mallorcako izatea, edo Madrilgo izatea, edo Euskal Honongo izatea. Talde horretatik problemarik, ez? Nik nuen, bai, miresgarria, jakina, eta txalotzeko modukoa, baina, bueno, hortan ez gara denbora guztian sola. Ez, noski, ez aldetzen dizu, hasierako momentu Bai, bueno, bai. Eta gero, zineak lotzen zaitue, komikiek ere bai, esan duzue, baduzue oiturarik lagunak eta lankideak zaretela esan duzue. Lankideak bai, hizkuntza eskolan denbora emanen duzue elkarrekin, zure euskara irakaslea. Bai. Biak. Euskara departamentuan, biak, elkarrekin. Bost departamentu daude, hizkuntza eskolan, bost hizkuntza, eta biak Euskara departamentuan daude. Eta hortik aparte, afizioek ere lotzen zaituzte? Bai, eta bi afizioekin lotuta, bi ohitura edo bi tradizio gakotzen artean ditugu. Adios! Ba ez, urtero, ja urte batzuk dira, urtero Donostiako beldurrastera joaten garela. Eta aurten ez gara joanen, segurazki, pandemia dela eta. Bai. Eta hori, urtero gainera fin... Eta ostira askotan ere elkarrekin zinema jaten ga, eta 3. euskarria falta da. Bai, nire semia ere etortzen da, maiz, gurekin. Eta beti ora edo zientzia fikzioa edo beldurraz, horiek dira gure gustuak. Semea ere eramaten zu ze adineko aurra? Oraia 14 ditu. Malau, bueno. Baina, bueno, beldurrezko pelikula guztiak ez dira berdinak, ez? Batzuk onargarriagoak dira, edo egokiagoak dira horrendako beste batzuk baina. Bueno, zientzia fikzioa ere bai. Eta gero, zer behar nuen, hori elkarrekin afaldua eta zinemara. Eta beldurrastean, hori, gainera maiz, eskolatik, lantokitik gaueko 9 atera, auto hartu, eta Donostiara, 10 alderatzeko, 10 erdietan, eta batzuetan ikusten dugun pelikula. Kaka da, kaskarra, txarra, eta bueno. Onain etorri gara. Onain etorri. Ala ere, nahiz eta kaskarra izan, bueno, zer atera daiteke, ez? Bai. Kritikatzeko zerbait, bada ere. Bai, eta hango giroare polita da. Bueno, eta gero Donostiatik Iruñera etortzeko Gasteiztik pasatzearena ere normala da, eh? Bueno, normala, baina behin gertatu ditzaigu, hori autobia moztua zegoen, orduan etxegaratetik joan ginen, eta bueltan ez du genuen Gasteizko kartelak edo segitu behar genituen, eta batean Gasteizera goaz. Eta goizeko 3, olako zerbait. Normaliak olakoetan, beldurrastean, igual egunean, 2, 3 edo batzutan 5 pelikulare ikusten ditugu, hola segituan. Eta loa hondirik egin gabe, aldi berean klaseak ere prestatzen ditugu. Eta goizeko 3. Gasteizen, gainera Gasteiztik ateratzea oso zaila da. Gasteizen berian ez ginen sartu, baina sekulako buelta. Eta Jaume, hola, volantean, ni segurazki lokartuko nintzen. Bai, ez dakit nun lokartu zinen, baina bai lokartu zinen. Eta, bueno, beldurrezko pelikula horiek suposatzen euskaraz ez direla izanen? Bueno, baten tarteka gutxitan. Azpitituluak. Gehiena, bai, atzerritarrak dira, baina urte batean, bai, errementari ikusi genuen, ura bai, euskara izan zen. Bueno, eta esan dezaket, Santiri esker, bueno. Euskarazko ez bakarrean, 2 filmetan parte hartu dudala. Bai, hori da, bai. Bueno, aktore... Nolabait esateko. A ber, nola da hori? A ber. Bueno, izan zen, Gipuzkoako lagun batzuek pelikula bat egin zuten, Euskal Herrian ABD-ak. Bai, badaki. Nik ere parte hartu nuen horre. Begira. Bai, ez zer izkia zen gurea, Xumar atzogara zuzen duzuen, ez dugu goratzen, izkia. Bueno, berdin jo. Gurea zen, hasierako gidoia nik prestatu nuen, gero Jaumak zuzendu, gauzak, eta gero bertze lagun batekin, Neko Lazabalekin, elkartu, ze guk ez dakigu kamera erabiltzen, eta orduan kamera bat behar genuen. Gero hemengo ikasle bat engainatu, bertze lagun bat ere engainatu, eta bakaikun filmatu genuen, 5 minutuko, herri hotza du izena. Gure laburrak. Bai, eta... Segurazki hor nun bai... Igual guzartzen gara eta zerbait harrapatzen dugu hortik, Eta ongi guartzen bazara mikrofonoren batera, igual ikusiko dugu momenturen batean, euskalo, bai. Eta gero, bertze pelikula bat. Gero, trilogia bat egin dute, Town of the Dead, bai.
Eta hirugarrena zen Lapardez, eta hortan biok hartu genuen parte. Jauma von Humboldt robota izan zen, eta ni Kosmiko zen gaina elkarrekin. 10 segunduko kontua izan zen, baina hala ere, maizulana. Maizulana. Dudarik gabe. Baina Jaumak, burua tapatuta zaman, ez zuen ikusten, baina ibili behar zuen, orduan zera muturgatu egiten zen, eta, fin, gero pilak erortzen zitezkion. En fin. Ongi pasatzen duzu, Primeran. Antzematen dago, txinez. Bai. Orduan, zinemak lotzen zaitue ez bakarrik zinema ikustera, baizik eta zuek ere, ja, aditua, zarete. Bueno, bai. Baina hori, zinema mota berezia da, guri gustatzen zaiguna, gero zinema klasikoa ere bai, baina batez ere hori, genero zinema, beldurra, zientzia fikzio, olako historiak, superheroiak, olako filma gustora ikusten ditugu. Eta ero komikiak, hemen komiki denda dago, bai. Eta maiz horra joaten gara, eta zehose erostera, eta pixka saltzaileekin solasean aitzera. Eta bai hortan ere, antzeko gauztak ditugu gustoko. Jaume, lagun bereziak, Bai, horregatik estimatzen dut, bai, berezia delako, bai. Berare berezia delako. Berare berezia delako. Claro. Nahiko, hola, suabe da, ez dakit, ikusi nahiko nuke. Bueno, eta ez dugu eta literatura ere gustoko. Bai, literatura ere gustoko dugu, baina bai, literatura, bai euskal literatura, Jomeri esker, bai, nik ikaragarrik ez dut. Mula lan egiten dut nik, bai. Kataluniako literatura buruz asko ikasi dut, ze Mallorca joaten den aldi oro liburu bat edo bi ekartzen dizkit. Zuk eskatuak, noski? Bai, gehienetan bai, edo bertzeraz galdetzen dit, zer nahi duzu? Bueno, importatu ditu, hau eta beti ikasten dit zer, eta horri esker, asko ikasi dut. Eta gero, hori gauza da, zientzia fikzioko literatura ere gustatzen zaigu, eta hori ere konpartitzen dugu. Beraz, gauza unitu, aparte, niretako suerte handia izan da, Joma eskolara etortzea, bertzenaz, igual bakartiago sentituko nintzen, Eskolara itzuli zara eta eskolara itzuliko naiz. Ikasleak dituzue zuek, euskara ikasleak dituzue. Suposatzen dut denetarik egonen dela, euskara lan mundurako behar duelako, edo euskara ikasi nahi duelako, euskara ikasi nahi duelako, edo hizkuntza bat gehiago ere ikasi nahi duelako. Oso ezberdina da, ikasle mota ezberdinaren arabera? Edo arrazoiaren arabera, esan nahi dut? Bai, nabaritzen da. Nik bitxia da, baina igual ikasle motivatuenak ez ditut hemen izan, tuteran baizik. Bila ez tutelako hizkuntza eskolan ibili nintzen. Eta hor, bi ikasle motan dituen, alde batetik Euskal Eskola Autonomi Erkidegotik etorriak, eta nonbait titulua behar zuten etxera bueltatu ahal izateko, eta horiek titulu nahi zuten, kitxo. Eta ero, herriberako bereko zera ikasleak, eta ikaragarri motivatuak, batek erratean dik, euskaraz bizi nahi du, eta kitxo. Eta hori, bai, nabaritzen da, zein den helburua horren arabera... Eta batez ere maila batetik aurrera, ez? Bai, batez ere... Goi mailetan asko nabaritzen da, bai. Claro, oso ezberdina izanen da, gainera ikasketa prozesu horretan, hasierako etapa esan dezagun, edo ja goian zuzenketa etapa horretan zaudenean, ez? Bai. Hasierako etapak divertigarriak izaten dira batzuetan. Neri, ez dakita kontatu behar duan, baina eren egun... Muga zu jarri. Bai, ez azte honetan, ziren elkarrezketa bat prestatzen, bigarren mailoko ikasleak, talako batean batek bertzeari, galdetu di, eta zuri barrabilak jatea gustatzen zaizu? Eta nik, a ber, nola? Pensatu, igual kriadillak. Ez zein barrabilak. A ber, zertaz ari gara? Eta zen barraskiloak. Antzekoa. Antzekoa, denak irria jataka, eta, hori libre, zuk ikusi, ez? Zuzin baldin bozaizu. Olako gauzak batez ere, igual lehen mailetan gertatzen da. Hori mailetan, iztegia beki kontratzen dute, eta ez da inoikoa izaten. Batzuetan bai, Orduan, tuteran zuk aurkitu dituzu motivatuagoak? Bai. Zure kasuan adibidez, Igual ere, hango egoera, dan egoera delako, eta orduan indar gehiagorekin. Militantzia handiagoa eskatzen du. Orduan joaten denak badaki lan handiagoa egin beharkoa duela, eta zenolako inalak egin beharko dituen, inguruak ere ez dio lagunduko horregatik. klasetik aparte. Bai. Gero eta
jende gehiago dabil ikastoletan, gero eta jende gehiago ereduan ikasten eta, baina, karo, helduen kasuan, ez? Eta lan munduan zer esanik ez? Nafarroko hegoaldean zailagoa da. Bai, eta orduan. Ez dute iaia referenterik eta lehen esan bezala bai hizkuntza paisaian ere Ba, eta gauza txiki, hemen erraten du, bueno, liburua erosi behar da. Ikasleak ona etorri eta listo. Tuteran hori ez da bainarbi, claro, enkargatu behar da liburua edo. Tuterako gazte batzuk elkarrizketatu nituen, aukera izanen beraiekin egoteko, eta beraiek esatzen ziren, euskal kulturan adibidez, disko baten aurkezpena egiten denean, edo pixko bat ahaztuak daudela ere bai, ez? Zergatik egin behar dira denak, edo Donostian, edo hemen Nafarroan Iruña batean asko jota, edo zergatik ez Tutera batean, ez? Aldarrikapen modura esaten zuten, etorri zaitezte ere sortzaileak, etorri zaitezte onera, zuen lanak aurkeztera, ez? Bai. Emai guzue aukera. Bai, hori, zera, Nafarroko herri behar pixka igual gehiago mimatu beharko genuke. Hori da. Baina, bueno, zaila da, batzuetan, baina, bai. Ba, Xanti, plazerra. Bai, netako, bai. Zu bezalako pertsona ezagutzea. Bueno. Jaume, lagun gehiago ezagutu behar ditut zurekin. Bueno. Mila esker. Gainera, eskerrik asko ere karrikiriko lagunei, Utzi digute hemen epelean goxotasunean elkarrizketatxoa egiten. Osea, mila esker. Kriston lan egiten dute, karrikirikoek, Horrelako, bai. Bueno, jarraituko dugu, Jaume, utziko dugu hemen Xanti, eta gu joan gara, bale? Beroki hartu, eta ze kalean hotza egin du, eta guaguaz. Bueno, arte. Hau Mallorcako oihal tipikoa da. Bai? Bai, esaten da tela da jengoz, eta tipikoa da olako oihalak. Handik ekarri nuen noski. Claro. Bueno, hemen ere izanen da. Nahi duzu, Venga, Ander. Nahi duzu. ¿Me estás grabando? Kanpotik datorren jendearentzako, euskara aldetik ze harrera mota edo ze eskaintza mota egiten diegu. Euskarara hurbiltzeko, euskal mundura, zeren lehenengo, kanpotik etortzen den gehiengoa lan kontuengatik dator. Eta behar izatezkerotan hizkuntza gaztelera izaten da. Eta gaztelera hurbiltzen ditugu. Bai. Eta ez euskarara. Kontua da nik uste dudala, informazio gutxi dutela, nik uste dut. Hemen, akaso beste leku batzuetan desberdina izanen da, baina hemen Iruñean, atzerritarrak edo etorkinak izten dienean, askotan ez dute informaziorik jaso eta beraien dako gaztelania ezagutu behar dutelako laneako ez, baina horrez gain, nire ustez norbaitek ezan beharko lieke euskarak ere balio duela horretarako ez, eta beste balio badela eta aurrek ere umeek ikar dezaketela akaso helduok baino errazago, eta horregatik horren aldeko kanpaina egin beharko litzatekeela D ereduan matrikulatzeko, edo, bueno, uste... Pixka bat egiten da, ez? Nire orain joaten nahi zorin sakanara eta matrikulazio kanpainak egiterakoan Sakanan, bai, baina hemen Iruñean... Egiten dira arabieraz eta asko dagoelakoan. Baina hemen adibidez Iruñean nire bikotekidea Andereño da, bueno, petez, berak lan egiten du behar bereziak dituzten aurrekin, baina eskolan, ez? Ereduko eskola batean, zandu zelain, eta etorkin askok ez dakite, euskara existitzen denik ere. Hori da, eta egia esatera ez dute informaziori jasotzen, matrikula egiten dutenean, eta... Horretara noa, hauek etortzen direnean, asko joango dira gizarte zerbitzutara, edo lan kontuagatik, edo elikadura kontuengatik, baina hizkuntza gelditzen dela ez dakit nongo zerrendan, ez dakit nongo ze postutan gelditzen den, inork ez ditu gerturatzen. Bai, eta horregatik, ez dakit norbaitek esanen balie, hizkuntza baliagarria dela lana, euskara esan dut, lana topatzeko. Baina esaten diote gazteleraren kasua? Bai, horregatik, baina euskararen kasua hori da. Eta, bueno, hainbat egoeratan, bueno,
integratzeko ere, tresna egokia oso baliagarria izan daiteke euskara, ez? Eta nik uste dut, asko bizi direla hori jakin gabe, baina inork esan ez dielako, ez? Eta beraien aldetik ere, beraiek igual ez dira etorri hemen gelditzeko. Hori ere gertatzen da, Eta orduan, beraiek de paso edo bezala etortzen badira. Eta ez bereziki beraien jaioterrietara bueltatzeko, baina hemendik beste norabait. Eta beste, akaso, estatuko beste zonale batetik etorriak dira, edo Frantziatik, edo nik. Eta beraien artean egiten dituzte ere harremanak. Eta hori gaina normala da, ez? Normala da. Nik Mallorcar gehiago ezagutuko baintu hemen, segurazki beraiekin elkartuko nintzateke. Baina ziur niz, euskarara gerturatuko zen itxura. Esan entzeniekela, hemen ere euskara hitz egiten da. Egia esatera, Mallorcar bakarra ezagutzen dut hemen, eta beak ez daki euskiaz, baina semeak bai, karo. Semeak ikastolan ikasi du, eta euskaraz egiten du bikain, ez? Nola animatuko genituzke guzti hauek? Etorri den jendea, nola? Eta bertan bizi den jendea, eta oraindik euskarara hurbildu ez dena. Ja. Ez dakit nola aurkeztu behar zaien euskera, beraiek ikus dezaten alde batetik. Zama politikoa ere hor dago, ez? Hainbat urten ondorioz, ez? Eta alde batetik hori, karga hori kendu beharko litzateke, ez dakit oso ongi nola egin, nire kontra esana da, ez? Alde batetik karga politiko hori kenduko nuke, baina bestetik politikariei euskararen alde egin dezatela eskatzen diet, ez? Orduan nire kontra esana da, ez? Baina euskararen balioa bai lanerako, praktikoa ez, eta baita integratzeko ere, nolabait erakutsiko nik edo, eta noski, beraien aukera da ikasteaz, baina euskarak dituen alde honak, edo euskara ikasteak dituen alde honak, ez, agerian utziko dituzke, ez, eta ikus dezaten, onura ekarriko diela euskara ikasteak. Inaziok esaten zuen bezala, ez, bere osotasunean gu ezagutzeko edo euskaratik asko zerrezagoa dela, ez? Bai, dudarik gabe, lehen komentatu duguna Santirekin, ez, tuteran beste kontu bada. Askoz urrunago dute orokorrean euskara, ez, eta hemen aldiz gertu dugu, eta orduan euskaratik euskaran sakontzea edo errazagoa da, ez, baina kanpotik etorri berriek, iristen dienean oso zail dute, ez, euskara zautzea eta Bueno, zuk jarraituko duzu, jendea euskalduntzen. Hizkuntza eskolan? Bai, hizkuntza eskolan, bai. Hoixe. Botatzen ez banaute, bai. Bai, noski hor jarraituko duzu, eta bukatu baino lehen, denek eskatzen dizuedan gauza bera. Euskarak, eman dizunez, edo euskaraz daukazun hitz gogokoena zein den, jakin nahiko nuke, edo espresiorik zuretzako politena, edo gehien erabiltzen duzuna, edo niz zer dakitzer, edo buelta emanen diot, edo gutxien gustatzen zaizuna, berdintzai, nahi duzuna. Baina jaso nahiko genuke, nik libretatxo atera dut, boligrafoare aterako dizut, eta jaso egingo dugu. Pentsatu? Bai, pentsatuko dut. Izanen duzu bateon bat hortik, zure ganbaran. Bueltaka. Asko errepikatzen dudana ez da, baina askotan pentsatzen dut patxada gauza handia dela. Eta askotan, eta maiz beharrezko esaten dela, eta nik behintzat askotan lortu beharko nukela patxada hori eskuratzea. Zentzuagatik. Zentzuagatik, ez fonetikagatik edo zentzuagatik. Patxada.
Bai, behar dugu gainera, gure bizitza estresante honetan, patxada momentuak behar dira. Hori da. Ba, mila esker. Ez horregatik. Jasoko dugu zure patxada hitz hori. Bai. Eta agian hizkuntza eskolan ikusiko dugu elkar, edo altxasun. Edo altxasun, baliteke. Edo lakuntzan ere ateak zabali dituzu, Ba, nahi bali baduzu. Bai. Lehen sarri biltzen zen etxetik kanpo, gorroto tantak biltzen etxerako.